atzean utzi berri dugu, eta orain, Arrankudiagara antzoaz. Korrikak eskualdean zerkatuko duen azken udalerria. Martxoaren 27an, goizaldeko 4 eta 13an pasatuko da bertatik. Ane Arandia dugu bertan zain. Guazen ikustea, ea ze kontatzen digun. Baten azken kanta itoizko kaletan. Zergar euskara berez bagara, maixux eta erramunen. Egunon, Ane? Egunon. Bagoaz? Bai, bagoaz. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik... Areta zeharkatu berri dut. Atxeta ere bai. Eta gero, Arakaldo pasatu beharko dugu. Ane, ziur hau Arrankudiaga zoio dela? GPS-ak ere zalantzak baditu, baina bai bada. Hau, Arrankudiaga zoio da. Bada. Eskualdeko batzuek ez dugu oso argi. Zer da Arrankudiaga eta zer da zoio? Zerako galdera. Nori galdetzen diozun gauza bat edo bestea. Bueno, bere garaian herri bat izan zen zoio eta gero anexionatu zen. Orain izena, aldatu digute eta orain Arrankudiaga barra zoio gara. Eta are zalantza handiagoa, Arakaldo Arrankudiaga zoioren parte da? Ez da. Hane, zuk Euskal ikasketak egin zenituen eta okerrez banabil duela urtebetetik Euskal literaturan doktorea zara. Harreman estua duzu beraz Euskararekin. Zeintzuk dira zure ikerketaren gakoak? Bale, nik tesian Joseba Sarrenandiaren poesia aztertu nuen eta bereziki arreta eskaini nion sorkuntza prozesuari. Ordan hori egiteko, kontua da egile honek olerki bat argitaratzen duen bakoitzean aldaerak egiten dizkiola, poema bera aldatu zuala. Ordan horiek alderatu nituen, konstanteak identifikatzeko eta joerak ikusteko, eta gero kriston sortea izan nuen tesi egiten nuen bitartean Sarrenandia Euskal Herrira bueltatu zelako, eta eman ahal izan zizkidan kartzean idatzitako eskuizkribu batzuk. Orduan horietan ere ikusten da nola aldatzen duen egileak idazketa bere eremu intimoan aditenetik argitaratura arte. Eta horretan ibiltzen naiz, sorkuntza prozesuarekin bueltaka. Zenbat urte eman zenituen tesia osatzeko? Galde dut kontua, ez dakit, 4, 5, igual 5 erdi hortik. 4 baino gehiago bai. Hortaz, sarri-sarri abestia entzuteak amesgaiztoak eragiten dizkizu edo? Batzutan bai, parrandan zaudenan eta jartzen dutena, orain ja amaitu dela ez, baina garai hartan bai. Jarraituko dugu aurrera? Bai, guazen. Berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Hartuko dugu ane atxeden txiki bat? Bai, mesedez. Hementxe. Ados. Sasoian zaudete, Arrankudiaga zoian, zuk uste lekukoak radarraren abiadura muga gaindituko duela? Kontuan izan da ordu txikitan izango dela eta herri txiki bat dela, bai, ze korrikak daraman atzerapena berreskuratu beharko da. Eta orduari lotuta, ordu txikitan pasatuko da korrika, egitarau edo plan berezirik antolatu duzue korrikarako? Bai, baina egun horretarako ez, 15ean egingo dugu hemen pintxo lehiaketa eta korrikako aurkezpena, gero hurrengo domekan hor osinburun egongo da Laburbiren emanaldia eta gero Anekuestarekin solasaldi bat, eta gero bariku horretan korrika pasatuta gero arratsaldean egongo dira umeentzako ekintzak, ginkana eta gero musika jarriko du Jose Mendizabalek eta amaitzeko bokatak egongo dira. Uste dut, gehiago konbentzitzen dautela plan horiek, korrika egiteak baino. Jarraituko dugu aurrera? Guazen. Siberutikan mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala. Hane, maldan bera egin ditugu korrikak eskualdean egingo dituen azkeneko kilometroak. Gomendiorik onaino iritsiko diren airaldearrentzako? Ondo gozaltzea lanera joan aurretik. Hori, gomendi bakarra, ondo gozaltzea. Bai. Ados. Gaizki gogoratzen ez badut, Arrankudiaga zoio, 2023an bihurtu zen UEMako kide. Euskarak, osasuntxu, bizirauteko aukera duela herrian, horren seinale. Nolakoa da eguneroko Arrankudiaga zoion, badago euskaraz bizitzerik? Bizitzerik ez dakit, baina gauza asko bai egin daitezke euskeraz. Nik uste dut beste leku batzuekin konparatuta egoera ez dela hain txarra, baina kezka bat ere badago eta horren seinale da orain ari garela euskara elkarte bat sortzen Arrankudiagan, 2-3 hilabete darramatzagu biltzen, forma ematen, eta oraindik ez dugu aurkeztu, baina laster aurkeztuko dugu.
gauzatxoak datoz. Bai, badatoz. Hane, hemen agurtuko dugu elkar, baina joan aurretik, azken galdera bat, Arrankudiakoak ez garenok jakin nahi duguna, radarrak inoiz funtzionatu du? Orain badabil berria jarri zutenetik bai, lengua ez ebilenez. Uste dut, izunen bat edo beste helduko zaidala. Bueno, agur. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Joder, eskualdea hemen bukatzen da? Nora noa ni?